Olakotan gauza gehiegi ilusatzen ibiltzeaz, baita inoren gogoko eta mesedeko izaten, beraz, egun biotan, atseginezko eta jakingarrizko hainbat gauzarekin topo egingo zenutela uste izanik, eta honen antolamenduan hain gogo biziz eta nire ustez merezimendu handiz jardun duten lankide guztiei eskerrak emanaz, gaurko ekitaldi honi amaiera emateko, Arabako hezkuntza ordezkari dugun Marian Jauregi Andreari emango diot hitza. Eskerrik asko, Iñaki. Laburra izango naiz. Ordua badakit ze ordu den, eta beraz, aurrekoek aipatu duten bezala, bazkaltzeko ordua da. Eguerdion, 15. jardunaldi hauetara bildu zarete guztioi. Hasitakoari bukaera zor zaio. Jardunaldi honek ere eman beharrekoak. Egun bi saio trinkoen bidez. Etorri zaio beraz amaitzeko ordua. Niri egokitu zait jardunaldiari bukaera ematea, eta horixe egingo dut zuen baimenarekin. Jabetzen naiz, oro har biegunetan hitz asko entzun duzuela eta orain legezkoa ere denez beste zerbaiten beharrean zaudetela. Zaudete lasai, hortaz ere izaspertu handirekin ez dudalako luzatuko. Kontu xume, baina jakingarri batzuk eskaini nahi dizkizuet, hori bakarrik. Beste zeren aurretik, zorionak atzo eta gaur egindako lanagatik, eta eskerrik asko bertan parte hartzeagatik. Horixe da helarazi behar dizuedan lehenengo mezua. Zorionak aurten ere sakon ikastaro hau antolatzeko ardura hartu duzuen guztioi. Ardura hori hain zintzo eta jator erantzuteagatik. Eskerrik asko guztioi eta zorionak bihotz-bihotzez lortutako emaitzagatik. Beste horren beste esan behar dizuet eta horretaraxe nator hain zuzen. Bi egun hauetan, mai honetatik hizkuntza normalkuntzaren probetxurako hainbait mezu, ideia eta proposamen egiten saiatu zareten guztioi. Beste horren beste nola ez, eguneroko lan isilean Ulibarri programaren ontzi hau aurrera daramazuen guztioi. Horretan ari zaretenoi eta jakina, atzo eta gaur leku honetara etorri zaretenoi, mila esker denoi. Badakit aurtengo azken 15 urte hauei errepasoa egiten saiatu zaretela. Atzeari begiratu, alegia aurrera nondik egiteko antzemateko. Seguru naiz, hanbait proposamen eta bide berri jorratuko zenituztela, oraingoan ere. Eta dagokion bidetik, une honetan ardura ditugunon gana berandu baino lehen helduko direla. Zinez diozuet, arretaz begiratzen ditugula programari eta alde neurria erantzunak ematen saiatuko garela. Jardunaldia amaitu da. Kanpoko adituetatik ikasten dugunaz gain, gure arteko elikatzean indarra jartzea oso onuragarria da. Badakit programa honek bide hori berariaz jorratzen ari zaretela, zorionak. Hortaz, eta orain bai bukatuko dut, berriro eskerrak eman nahi dizkizuet jardunaldira bildu zareten guztioi, antolaketan aritu zareten teknikarioi, hizkuntza normalkuntzako arduradun teknikarioi, berritzegunetan hizkuntza normalkuntzarako lanean jardun duzuen guztioi, Ulibarri programa luze zabalean parte hartzen duzuen prestatzaile eta aholkulari eta hezkuntza, unibertsitate eta ikerketa sailaren euskera zerbitzuko teknikarioi. Guztio zarete beharrezkoak. Jardunaldi honen frutua eman dezan. Hala izan dadila.